Kaixo, Alex Pitxon naz, eta Pitxon estren saioaren hasierarako muturreko abenturan murgilduko naz. Hemen atzean ikusten duzuena euskeria hutsa da. Abentura ez dago hor, adrenalina ez dago hor. Benetan bizirik sentitu nahi baduzu, etorri nirekin. Gaur, Izeba Josipiren salako sofa jaitsiko dugu, gaur da eta altzaria jaisteko eguna. Izeba Josipiren salako sofa oso pisutsua da, zaharra, eta esango nuke kontrako esterriko Paulino baino pisutsuagoa dela. Beraz, abentura zaleok, adrenalina! Eta hori gutxi ez balitz, egingo dugu tiras de pollo salteadas al wok con salsa de curry y arroz basmati eta tacos mexicanos rellenos de pollo y verduras con jalapeño, salsa de pico de gallo y picante con buquet, kafea, kopa eta purua erretadero. Adrenalina! Zelako betekadia. Izeba, Alex naz, sofa bila gatoz. Duela bi ordu egon behar zinen hemen tarambana. Venga, igo segituak sofa bila. Adrenalina. Bueno, orain, Izeba Josipiren portaleko 3. pisuan gaude, eta zuei esplikatzeko moduan, hemen aurkititzak egun baldintzak, Anapurnan, 7.500 metrotara aurkititzak eguna bezalakoa dira, gutxi gora bera, 20 gradu 0 azpitik. Josepi, sofa jaisten hasiko gara. Ez dituzu eskularru batzuk edukiko? Ze eskularru eta ze kristo eskukin hartu eta benga, gizona bezala. Adrenalina! Ascensorean ez da kabitzen. Adrenalina! Orain oso momentu delikatean gaude, gure bizitza eta espedizio guztiarena kolokatu. Adrenalina! Hostia! Hemorragia doditu berdat. Bestera 3 minututan hil egingo naiz. Hostia, tirita bat. Hostia, tirita bat. Adrenalina! Abentura zaleok, gogorra, baina bizi sentitzen naz. Hurrengo abenturaz arte, Pitxon estren. Bai pitxone arroza da zu, igo tresillo bila. Adrenalina!